dakigun gure bazkide kudeaketa edo publiko garapena mailan. Hasiera baten, Donostian zegoen hau, dala antzerkikide txartel bat, antzerkizalei zuzenduta eta pixkate era klasikoan pentsauta, deskontuko egiteko eta liburutegiek zauten bere karne eta ditzen zioten Donostia kultura osatzen hasi zen behinean eta gero eta handiagoa egiten, gaur egun ditugu 4 antzoki areto, 6 areto, museo bat, 9 kulturetxe, liburutegi sare bat, tartean kulturetxe dagoena eta ez, eta gero festivalak eta programazioa, jazaldia eta Bilbonezko astea, atal ezberdinetan programazioa. Hori gehitzen joan zen enean, hauek danak hartu eta horrekin sortu zen Donostia kulturako txartela. Hauxe. Berez, honek batez ere, honen sarrera izaten zen liburutegien erabilera. Liburuek mailegurako hartzeako eta honek normalean txartela bateratzen zuen eta ingendu izan zen, hauen emango dizkiogu abantaiak. Eta orduan publikoak alde batetik bestea hasi ginen horrekin pixkat jolazten. Bitartetan, kontatu zuen gauza bat, ikusi barra dauka ondorioekin, dala, historia honetan ikusten lagun bide onak bilau behar dira. Egiten dala, lagun bide onak bilau behar dira, kasu honetan adibidez, izan genuen aurrekarien artean kaixak tratatu. Entidade finantziera batekin, zegoen Donostia kulturako txartela, gehi hauek ordaintzen ziduten prozesu guztia, diru dexen bezala, hau da, agenda bidaketa, etxe guzietara eta bat, eta lakaixekin egon zen eskarmentu bat. Ez nahi guzatuko, baina gero kontauko zuen, zergaitik etzen hau oso ondo joan. 6 urte iraun zuen, eta berai ikusitzaienen etzala oso errentagarria edo utzi zuten. Gutxi gora bera momentu hortan sartu ditzen dit Donostia kulturak, eta ez dakit nork erabakizu, hau kudeatzeko nahiko ikutzen, nahiko artesanala bezala, komunikazio ataletik eramango da gai hau. Eta nik usten dut, denboraren poderioz hori ondo asmatu zutela eta ikusiko zuen modua, baina nik usten dut komunikazioa eta publikoaren garapena edo marketinga edo nahi diogun izena jarrita ere oso eskutik behar dute, nahi da ez. Bestela hor beti hoten dialako disfuntzioak eta. Orduan, momentu hortan iritsi eta egin nahi izan zen, lehenengo aztertu pixkat nola zegoen egoera eta erabaki batzuk hartu. Ez zegoen irizpideak dire, baina bi erabaki ondoren edo bide osoa bi irizpide horrekin egin du da. Bata zan beti jarri, zertarako egiten dugu hau, eta beti jarri bazkidea edo lehen esan dugu bezala hartzailea, ze guk etxe barrun lehen publiko eta zitzeiten dugunen eta nindauzkat talde bat oso garbi itzetikoela bezero inguruz, programazio kasuan, porque behin ikusten du bezeroak jendek erosten dula eta bat, eta beste batzuk parte hartzaileek edo hartzaileak. Diela adibidez kulturetxeetan edo liburutegitan da zirkuitzuak doan diela, eta hor nahi duguna da atea zabalik izan eta etorri mesedez ez. Eta hori komunikazio eta marketing aldetik elkarrekin kudeatzea nahiko zaila da, oso kasu desberdiako. Eta orduan, erabaki nuen gauza bat zegoela bik lotzen zirula edo. Bazkide hori edo hartzaile hori izan behar zala nagusi. Kaixakin gertau zana ezetik gertatu berriro eta bat, berdin dio ze akorde egiten ditugun hemendik aurrea, edo norekin elkartzen gehan, edo ez dakiz zer. Beti izan behar du beraren onurak. Edozein gauza guain zalantzetan jartzen dugula eta elkartuko ez dakizenekin, egitarren onurako da, bai, edo ez. Eta onura ikusten eta gaia bada gehiago promozio gaia edo ez dakiz zer, ez. Hori izan zen lehenengo erabakia, eta bigarrena baita ere pixkat etxeko balioekin edo bat egin zezan. Eta adibide bat jartzeko, izan ditugu bide lagunen artean, gare batean etorri izan fenakekoek, ez? Gure txartelaren elkarrekin truke ingo gendun edo horrelako zerbait. Alde batetik aukera hona zirudien, baina bestalde, udal erakunde bat izan da, esaten dugu, ezin dugu hori egin eta
Bi gauzoiekin oso gutxi dirudi, baina urte joan da, adibide asko eta asko daude, nun horrekin sensazio dut ez bazela gaizki. Lehenengo hiritarren onura erako izan dadin, eta beste bat, gutxi gora bera udalak gure kasuan erakundeak daukan balorekin edo bat egin behar duela. Ez dia portaventura eta ez dia kasu jarrita. Badaude idei batzuk oso nahiala, baina ikusten dituzula, baina zorila baina gugu ez dia hori, eta guk edo ez dakit oso sistema agresibo batzu daude horrela, eta guk konturatzen dira hori ez dutela eta ondo hartzen gugandik badator. Eta, bi gauzoiekin aurrea egin du. Jarraitzen den bizkat, esateko, basaginen bestetara gutxura kontua da, Donostia kulturakoak jarraitzen den eta momentu batean beste bide lagun bat aurkitu dut gutxa izan zela. Honekin 10 urte egin dut eta desberdintasun bakarra da, orain ez dago txartela hau, baina desberdintasuna da honekin oso bide ona egin dula, baina aldetik eta gu jarri genelako baldintza duziak. Hau da, inolez ez, txartela hau eskatzen zuenak, ez zaukan honek baino abantailik gehiago. Inoiz, guk ezin genuen inor behartu, ez honekin, ez beste banketxe batekin lan egitean. Orduan, zuen interesatzen bat zizuen, eta hiruak hartzen bat zuen, baina inoiz, ez etorri gero ez dakize bururatu zaizuela, eta ez dakize kampaina egiten ez duela, ez teo inoiz egiko, honi deskontu gehiago, honi baino, edo ez dugu nago ez dakize. Horrekin, gauza da, 10 urtetan edo oso bazkide gutxi edo lortu zituztela printzipioz, mila uste izan zela guztira, baina etentzanen harremana eta hitzarmena beste arrazoi batzuk gaitik oso gustora zeuden eta nik orduan galdetzen nien, baina zuek espero zenuten nola nahi gutxi bat dut. Baina gutxi izan dira igual, 1010 urtetan, 1000 edo, baina egin esan da ditugu fidelenak. Hau da, ez du bat ere utzi txartela. Ze azken finean zan, ohiko txartela, eta ematen zizkion errestasuna sarrera gerosterakoan. Nola, ez zaukan misterio, eta simplea da, eta ez daukan, orduan, hauek utzi zutenen, beste kontu batzuk, kutxabak eusatu zanen, eta gauz guzti horiek tartean, nik esan dut, krisi txiki bat izango dugu hemen. Ez dugu batek krisi izango, deitzen zuten, esaten zen duzu, lasai asko, haune bazo erakutsi, berdin diozu, bazkideak kontatzeak. Ez duzu gehiago izango eta ez gutxigo. Lehen arte ere zen dut gauzakera. Horrek asko erakutsi dugu eta jarraitzen dugu olako bakarrik, baina tartean gaur egungo egoera bizkak kontatzen zuen nola gauden. Honekin museo honekin bukatzeko, bakarrik esan dut daukagula hau helduen txartela dela, aurre zuzendutako txartel bat daukagula, 14 urteko baina gutxiko, hau bakarrik liburutik erabiltzen deula, eta gero, sartelmon, beste txartel bat gertatzen zaiguna da, 2017an, Victoria Eugenia berritu eta irikintzan berriro, eta gero sartelmore berritu eta irikintzan. Orduan, sartelmok ere behartzen bere museo guzti behar dute lagunen kluba edo lako zerbait ez. Eta, klaro, esaten beste txartel bat iriatzat. Orduan, ze egin duen, eta bere Donostia kultura barraztegoela, sortu zuten museo zaukan beharrak eta asetzeko moduko txartel bat, baina kontua da, atzepaldetik Donostia kulturaren txartela dena, hau ordaintzeko da, beste gure adoaina da, orduan uste dut 10 euro diela, edo eta sartelmoren bazkidea itetzenen urte beterako automatikoki Donostia kulturako abantai guztiak ere bat dituzu. Badak liburutek eta sartu, deskontuak, orduan pixkat jarraitu ziren esan dizkizuna bi izbide horrekin, edozeinekin edo akordio batean iristen diala edo ez deguna da inoiz hau utziko. Izan behar dut betik ez du berbera, deskontu berbera, satanak, ze bestela, gero kontatu zenak ez du bat hau txitzen zaigu, ekilibrio bat hau txitzen zaigu. Ze hori, gure kasuan, zuenen egartatzen ekilibrio bat izan behar dugu hori eremu aldetik. Batzutan gure programazioak da tokat examineli adibidez, izan zela bazari. Eta 10 euro eta gero ditugu kulturetxetako programazioa aurre zuzendutakoa eta 3 eurotara. Hori dana ondo koiatzeko behar dugu unibertsalak izango da baita.
Zapitik itxiko diren danantzako. Ezkai danantzako dizen, igual konbaitu. Momentuetan ditugu, hau da iazko memoriarena, ilumila gehiago daude, kopurua, baina, larodei tamar mila bazkide ditugu, eta hauetako ilumila irurogei Donostiarrak dira, eta 120 bat kanpotarrak. Pixkatatu pasatzen zuzueko izateko, baina ez nahi zuzatuko, da zuen jakiteko gutxi gora bera zein dan profila, hau, eta informazio hau baliagarria izan zaitu. Igual gozatxo bat, ez da denentzako ikatxi, baina igual egin dezaten da, bai, hemen jalgaria. Hori da, bidali bat diziogunez, gure PowerPointa, igual bidaliko dizugu baita ere dokumentu horretara lotura edo daukatelako zentzili webgune, bale? Hemen azken zinen neurtzen dutuna gau, aldaketak ez dut eta esan dizut, iaztikona, baina egin mila gehiagia, hauek pixkatzen esan digun erregularrak izango izateke denak. Dizutuzan, printzipioz bere garaian txartela eskatu dute, ezautzen dute gutxi gora bera Donostia kultura zer da, bazkideik irakoan informazio bat ematen zaio, ze bazkideiko bidea oso berdina da, izan zuteken eguteko bat parte hartzeko, edo bedurrezko askea dela, eta bezperan abonoan abantaiak izateko, bakiak txartela eskatzen dute, edo iraiak ikastaroak hasten diela, beste multzo bat egoten da normalean, hori izena bat dutela. Orduan, hori pasatzen zaie informazio, eta esaten zaie gurutzatu nahian pixka dana, baita beste aukera guzti hauek dituzue Donostia kultura. Horien artean badaude beste batzuk igual gala hemen gertuxego dauden albandik goraka jala webgune bidez, horiek baina gutxiko ikustizuet, bazkide izateaz gain, lagun edo biltutia webgune bidez. Bestela, sorpresa gutxi daude, Donostiarrak 180, eta gero auzoz ikusita, normalean, jende gehiago zidan auzoak, Amara, Gros, erantzuten du gutxi gora bera biztanleriari. Auzotan ez sorpresatik, naiz eta espezializazioa landu auzo bakoitzean. Hau da, Intxaurrondo, Larrutxune kasuan, zine arloa lantzen da gehiago, kulturetxe bakoitzea bere espezializazioa dauka. Emakumek eta gizonezkoak areagotzen nahi da pixkat beti izan dira emakume gehiago gizonezkoak baino, baina gogoan dut, denbora batean zela, 52 emakumezkoak ari dut, eta gaur egun iaia eguneko 60 da emakumezkoak. Betik hori emakumezkoak goiti, baina areagotzen nahi da pixkat tendentzia edo. Eta gero itzengo dut gai batekin lotuta dagoena, adinen tarteak zoritxarrez urte eta askotan nagusi izan, gure adintarten artean nagusi izan, 30 eta 54 urte arteko tarte hori. Hori izan gehieko kopuru potoloena. Eta bigarren zikoan, hortik aurrean 55, gaur egun ja 55-etik 60 eta 4 urteko tarte hori eta bazkide gehien daukagun tartea. Ez da ere ez da sorpresa, azken finen, eta hiriak bide hori darama. Normalean gauza hauek oso zaila da, aidatzea, zu sorpresa, ez dakit. Erantzuten du, baina ondo dau jakitea, ze baita ere gero egiten ditugun kanpainak edo ekintzak, hau oso kontuan izan behar dugu. Eta baita ere gure utxunak ezagutzeko. Bata, jaurreatzen zuet ala hori, nerabeak eta erabat galduta ditugula. Gazte oso ondo, gutxi gora bera, horrak ondo, eta harin batetik aurrea baita ere. Baina hor badaude urte batzuk, aztertuta pixkate gure erakundea, galduta ditugu, guztartak etortzen dien zer ez eta igual alagean. Baina, bentsat jaki badakagu ez dauzkagula bat ere kontrolautak, eta seguro ere duten nahi ez ere. Bazkide gau edeara, bere ez zuen galdera animazuek, igual
pixka, bai. Bazkideak ez da, bai, etxe. Hau da, beste gabe, pixkat ikusten zuen, sarrera orokorra, eta hemen sartzen dira, aipatutako iaia 80.000 horiek, hemen daukate, honen plataforma. Honen bidez saiatzen dira kudeatzen. Honen bidez, telefonoa, gehi esan da, esan beharko zein gure altxor nagusia da, eraikin asko ditugula eta jendea daukagula. Hau da, liburutegitan jendea dago azalpenak ematen, lehiaketetan jendea dago azalpenak ematen, porque beti gaude oso digitala eta makinak, eta gero jendea galduta ibiltzen da, eta nun galdetu eta bere garantzia da. Eta normalean gaur egun ez da nuera, nahi gustatzen aldarrikatzea hori ere, zein guztuten bai dala pixkat gure indargunean. Gero, ikusten duzue, deskontuak eta ezburua, bazkidegin, sistema oso horreza da eta egiten dago bazkidea gure kulturetxe eta liburutegi guztietan eta webgunen bidez. Nola mesatxeatzen ditu daukazuen, baztizuet gehiagik kontatzen, zer guztu dauden. Jatxik iskat, igual ikusteko hemen, hori da, baita ere daukagula aurrena eta beko begia basantoi morena, lehen aipatu dizuen dan txartelon. Hemen, aipagarri utzi zaidana da, Donostia Kulturak antolatutako ekitaldietan dagoela honekoa harko deskontua, tarteka gehiago izaten da, edo zein arrazoigatik, baina hemen jarrita daukagu pizkat oinarrizkoa, baina gero akordioa ditugula beste guzti hauekin, hau da Donostiko Zinemaldia, Eureka Zientzia Museoa, Amabostaldia, udako ikastaroak eta bar, gure txartela bermenarekin deskontua, eureko bagara izateko baita ere. Hemen, aitortu gara de pixkat aktiboak izango bagina, zerrenda hori ere, baina, denok iristenia. Hori, seguruen badarraren nola hobetu, baina, printzipioz, bai dala pixkat sarbide, hirian dauden beste hainbat ikuskizun edo deskontu izateko. Zinemaldiarekin adibidez oso nabarra izaten da. Ez da Donostia Kultura antolatzen da, baina bai bezkeran etortzen dira txartela tateatzea jende gogoa. Eta, pozik. Baina, horrek suposatzen du, atzetik hitzarmen batzuk behar diala, ditu dela eta zinemaldikin, ze deskontua egiten diogun, gure areto eta lokatzerakoan, oso hitzarmen komplikatua dago horren atzetik, baina, hiritarrek ez dut zertan jakin behar, eta ikusten duguna da, txartel bertararekin, abantaino egin dutela. Orduan, zozketak. Batez ere, zer jasotzen duen honekin, zer esanik ez, informazio orokorra, hau da, denok jasotzen duen agenda, tarteka garbiketa egiten dugu, eta saiatzen dira paperean gero eta gutxiko bilatzen, gaur egun bakarrik 2000 bilatzen ditugu, garai batean zen, justo kontrakoa, bilatzen ditugu, eta egiten dugu 4 urtero edo garbiketa egiten dugu. Argi dago papera denatak, baina kontuan izan da, etxean eta berriro ere balorekinua ezin dugula guztiz 18 utzi edo adin bateko jendea. Badaude batzuk esaten digutela, eske paperean ez nahi duzu bilatzen, eskerik ez da internetik eta ez da izan nahi. Ekilibrio kinez, hortxe gaitz. Eta gero, batez ere egiten duguna da informazioa eta gero zozketak. Zozketak egiten ditugu, normalean etxe barrun programatzaile bakoitzekin, kudeatzen dut hau, eta zerrei dezu bultzatu, zerez, otarako gehiago, otarako gutxigo. Orduan, horre hoten da tira bat, gure artean, askotan beraiek nahi dute, zozketa
ondo, claro, ontarako bai, baina beste hau iaia beteta dagoela edo agortuta dagoela, ontarako ere eman dizkiazu beste sei. Osa, ez da posible da, guri ondo datorkigunen, eta lehen esan dizkizan beste bi irizpideekin jarraituz. Arro, asarratutik gaur artean, eta ez zura eta ez ez dingo, baina etxe barne gure ikamikaketa ditugu, ze aldi berean jarri behar da oso erresa dana edo jende asko dagoena eta zailtasuna dutenak, ez dela desitxuratu luke pixkat hau ez dara. Orduan, zozketakin hau edo, eta gero beste webgunen bidez bazute egiten dian horiek hemen pasatako txosten hortan 7.000 uste dut jartzen duela, 7.000-aren baina 11.000 dira. Eta horiek dira pixkat, guretzat, buletinak. Horiek dira pixkat guretzat gertuen sentitzen ditugunak, ze hauek egin dute beste aukeraketa bat. Dala gai ez edo eskatu zer jaso nahi dute. Hau da, zehatala da gehien interesatzen zaina antzerkia dala, edo musika, hemen publikoki gehiago jokatu nahi duen, eta adibidez oso ondo funtzionatzen zaigu aurrei zuzendutako programazioa, ze hor badakigu badagola jendea aurrekin dabilela, eta batez ere guten dela aurrei zuzendutako programazioa. Gaztekin saiakera egiten du, baina ez ginen ausartu, ze gure artean ere gaztea zertzen, uston ez da bai da, gure etxe bat. Eta, egun esan egun, bueno, ez teurri dituraiko, esan ez hau gaztentzako dala, eta gazteko igual dena karrezka. Ez talako bat ere gaztea, edo auskalo. Eta ez gea ausartu, horre tituloa zeri jarri gaztena, batzaigu irutzen erresa behintzat, eta hainbat lintutan egiten dala, eta baina genuna aurre zuzendutakoa bai, zer esanik ez, euskerako baita ere, publikoetan, bakarrik jaso den bakarrik, euskera dien ikuskizuna da hori ere bai, eta hor nahi dugu landu alde dutena, baina, oraingoz hori edituko pixkat. Eta boletina adibide batzuk diagutsi nahi dizkizuet, ikusteko zen nola jasotzen den etxean dendik ez. Bai, horren azkena da, bai. Baina beste lotura uste eta ez? Edo berdinera? Bai, ez da berdinera, ez. Bale, beste da. Lotura berbera da, bai. Eramana honutza. Ez da hori gusterik, ez da gusterik. Bueno, hori bazuen, basa guztuzuet eta nahi da. Erakargarri hau adibidez da antzerkia uztailan. Gertatzen zen tarteka, hilabetetan zer dago gehien. Apirilean, liburuaren nazioarteko eguna izaten dela, eta horren liburuan ekitaldi asko izaten ditugu. Orduan, berez, hemen izena eman dutena, literatura bloko hauza jasotzeko, hori ebiatzen dugu hori zinema kasuan, desberdinak aurre zuzendutakoa, eta gero honekin neurketa bat egiteko baitaren zenbat irekitzen duten, zentzu irekitzen duten, barrua zentzu sartzen dira, eta jarraitzen dugu bukaeraino. Zeintzuk ez dakigu izena, ez dugu jakin nahi, baina bai zeunatek erosin duten. Zeintzuk prozesua jarraitzen duten eta gara. Eta momentu honetan, hau da guretzat, daukagun tresna hoberena. Etxe barrun horiek kontatzen zuet, berzizukan gauza honak kontzauko, honekin gaur egun egia lanean eta froga asko egiten eta bat. Eta etxean ez suposatzen dut arteka arazoak edo eztabaida gure artean, ze gertatzen da programatzaile batek ikusten duela hemen halako
berriz gero, Donostia kultura bezala, koherentzia mantentzea asko kostatzen zaigu, esaten dugu, ez da posible, jasotzen dute Donostia kulturatik, orduan ez da posible batek jasotzea, kontrolauta daukagu zertan zilegi, nolabait, eta astean bat erditzat, edo ia nolako lagu jasotzea, baina ez dana posible da musikakoek bilatzea 10, literatura arlokoek urtean behin, eta hori da pixkat etxe barru main jorratzen nahian eranata. Hortarako bideo honetan esatik zuen leku askotan galdetu dudala eta jende asko konbitunak bere garaian nintzen Iberia Plus eta horrelakokin, ze ikusten unetzala kasu erresa. Badaude esperientzia asko antzoki batek zer egin behar museo batek ere bai, baina gu bezalako erakunde bat ez daude asko. Eta jo nintzen, Iberia Plus, gero momentu batean, Barça futbol ekipoko marketing zuzendaria Donostiar bat zela topo egin duen, eta jarriko nahi zarremanetan, eta ikasteko pixka zer gauzak, eta ikusten ditu osartu baziala eta horrela. Gutxinez jakin zer egiten duen, eta guain pixkat egizan da gaude, aldi bat teknikoki etxeko tripak txukun zen, ze hau eakustizu eta hola oso politik dindu eta bela, baina adibidez tiketin sistema nahiko zahartua daukagu. Eta dena lotuta dago. Gero jendek arazoa baditu sarrerak inprimatzerakoan, gaur egun dituzten bezala, tiketin sistema oinordetzat edo ere zaigu, kutxaktik bere garaian dagoen berri bat, lehiaketa baraterako duguen udazkenean, eta hori berri duan daukagu, oso lotuta dago. Piskat jendak dagoen percepzioan zuti iguala ezea, ematen oso irudion, eta bilatzen hemen bolekinean eta zuzen polita, baina gero etortzen bada, zela esperientzitxarra badu, eta hori egite, eta gero horrekin lotuta, gero eta gehiago batu edo lotu nahi ditut pixkat etxe barruko sinergiak. Hau da, kasu batzutan oso argi ikusten da, adibidez, Larrotxinen Etxarrondo kulturetxean dauden ikastaroak, zine munduko ikastaroak eta horiek bai ditugula oso gertu beste doze goza egiteko gure zinematikan adibidez. Askotan bertako irakasleak parte hartzen dute baita ere gure festivaletan edo programatzaile bezala eta abarrez. Baina gehiago lotu nahi da. Santelmotik adibidez Santelmok daun oso boletin asko bilatzen du, eta nahiko duke hori eta kulturetxeetako erakusketa, informazioa elkarrekin jasotzea, eta etxe barru badaukagu hor lan handia egiteko. Eta, uste den nahiago dudala hori zuen galderekia, Donostia kultura da aterki marka bat. Baina hor behian daude beste 12 marka. Hau da daukagu beldurrezko astea, edo jasadia, edo Donosti kluba, edo hainbat kontu. Kasu horietan bakoitzean desberdinen, publiko garapena desberdinen ematen da. Kasu batzutan oso gertu daukagu, eta beste kasutan oso urri. Eta galdera bezala. Hauke pixkat, guaini sartutako txapan atzo bertza pentsatu nun, eta gauza asko dira, baina urte guzti hauetan ondorioetara iritsi naiz. Ez da, beste dana, ze askotan ez daukazu izpiderik bizut esan guain, itzintako guzti hau, eta tiketik berria, eta zerren berria eta hori dana, nire helburua da, helburu urtetako Donostia kulturan plan estrategiko bateko da, leku guztietan bezala, eta legea diren araberaka bat, eta hau dana txertatzea bertan, eta nire ustez beharko luken garrantzia ematea. Hori da, nire erronka pertsona da, baina tartean nola ibilizate nik hauek jarraitu dut eta ez dakit baliogarriak baina edo lehen esan dizuedana, bazkideak edo erabiltzailea edo publikoak azken finen erdi-erdian jarri, dianaren erdi-erdian jarri, eta edo zein ide, porque tartean txolo asko egin. Tarteka, ondia bezautzen duzuen bezala, txoloketa ez zen txolo, iritarren txartela, ez da izan txartela, orduan elkartuko zen, eta orduan beti izan, honek, honekin zerbait irabazten du, ez.
Gero, balorekin bat egitea, baita ere, askotan etortzen da normaitek baita ere esan ez, baita dut ez dakitu, taki zer, hori, zei iruditxarra ematen du, ez? Iruditxarra ematen badu, hori da pixkat azkenen txarra duretzat. Bide lagun egokiak izatea ere oso garrantzitsua irudizat, porque mundu honetan beti tentazio bat da eta oso nada, alde batetik, nik uste oso onuragarria dela denok gure artean eta gauzak egitea elkarrekin. Baina, claro, betik izan behar du, baina aproposa den normatekin. Eremua berbera dalako, disiplinaldetik, hau da, guk daukagu programa bat, balete adibidez egiten dela miarritzeko baletarekin, eta guztiak oso ondo pentsauta daula, ez da, ez du jende asko ezautzen horrela, baina dantzazalea denentzat oso aproposa dela. Autobus batzuk jartzen die, bai miarritzetik Donostira eta bai Donostiatik miarritzera. Da goza txiki bat, baina ondo pentsauta. Eta nik uste kasu hortan, oso bide lagun aproposa diala. Horrelako kasutan. Gauza bera igual proposatzizu beste norbaitek eta baina horien badauka interesak, oso tentagarria da, ekartzen zaizu ez dakizinek eta ulertzen zuen. Abantzazu ez dakizi historiora, erabat komertziala, esatezula ez. Hori, ez da, gure mundua eta horrez gasatuko. Txartela fisikoki izan edo izan txorakeri bada, mundu hau hain azkar dijoan ez, bere garaian bazun bere garrantzia horrela, baina obsesio txiki badago, txartel bat sortuko detxo, txartel bat, eta azken finen berdin da txartela izan edo zitzan. Atzealdean dagoena da, kontuan izan behar dela. Eta hor garrantzia daukana die datu basea. Nahi dezuna da, gertutasun hori, eta ezautu aldan neurrian zein da zure hartzailea. Eta hori jakinda bestea da, datu pertsonalen babeseko legea, ez dela inoiz galdu behar, oso obioa edo jakina dirudi, baina mundu honetan badago olako tentazio bat, zuk pasaiazu zure zerrenda, ni pasatzizu zure zerrenda, eta hemen, egitarrak sinatu do, nahi dula bazkizak ontarko. Informazioa jaso nahi dula da, eta ezin dela gauza andarroekin, eta oso jakina dirudi, baina, gertatzen dira. Eta ordu, beste gal, momendio horiekin nahi deula bidea, baina. Baina, aprobetxatu. Ibarko gazera, murniak esan nator, tiketin sistema berdin gara dauzela entorka, oinarte dut komenta duzu jentia, eraikineak eta pertsonala esalpenak emuten eta gauzak guk ez dakuz. Posible da txartelak, hori askoita batzuk egoetak duten, bono, txartelak, kudeatzea hori online edo interneten bidez, fizikoki guk biduna da, takillatik atara jendia, arazoak. Takillatik, salmentatan, ordu konkretu batzutan pilatzen da jendia. Ez dut ikusten oso garri, aukera deskuento honek, edo txartel honek, edo zela kudeatu interneten bidez, edo beste nugu. Zera nik Basilia da, horra gozturte baino gutxio dakon, 75 baino gehiago dakon. Sistema horrela gadio, sistema horrekin badago hori egiterik janto du porta horiek daukate CRM ditzen zailo. Hori nahiko lagunka, Guk ere diogu etekina ateatzen guztiz lehiaketa hori nahi dugulako eta ez dakit dela ideazko edo ez, beste norbaitek. Justu baino hilabete batzu daudela, ez dugu gehiegi behartu nahi edo, baina badute sistema bat informazio guzti hori ateratzen dago eta lantzen dago adin bitartean arabera edo... Datua jasotzia eta posible ikusten dut. Kontua da, nik gero saldu orduan zaindik eta benetan fizikoki saldu bialtenean nik ez dutena bihar da, jende hori bideratu takillara bere txartelakin, eragustera txartela eta nik orduan etiketa emun azkenian arazua bihurtuko da ondisa bat. Eta pilimat horreatik ez gara saiatu edo animatu
gero, takillak zabalik 8 ordu egunean, edo liburutegi desberdinetan, Baina zure arazoak zein da, webgunen bidez saltzen duzuen. Bai. Eta arazoa zein da, gero hometik, print, paperarekin etorri edo zetorri? Ez, aparte, otxura gutxi dago, erosteko, alde batetik, rekargo egin den dago, gure eskutan dago, iztea, baina, badako, eta orduan gure etorrianeko dia da, badaki jendia badaki, ez da leku barik edituko, orduan ez dago eroste. Bai, aurre salmenta dukeri arazori badeu, aurre salmenta bera dira, gero eta gehiago. Jendek berehala ikasten du, aztiala betetzen, normala da bezala denon nahiago dugu azken okurarte utzi plana, eta eguraldien arabera eta erabaki ez. Baina, nik gure bidez iruditzen zat, sistema horri badagoela, hori egiterik, bakarrik eskatu batzaile asko entzuteko egiten. Eskatu batzaile zuentzat, zerbitzu aproposa egitea, eta hala uste dela, bai. Beste gauzarik? Bale, 12, urtebete egiten zaigu, aurrera ingo dugu nik aipatuko duzue, eta nahi behar San Agustinena aipatzen donbin gazten hemen ekarriko praktika betere oso zehatza da, ez dira hasiko San Agustin zertan azaltzen, bi alekutan egon dire, aurkezten due, bat eta beste, egia da, hauen nola sortu zen, hau ere desberdina da, ez azkenen da talde bat, ez zer, hauek azkenen kultur eragilea elkartu ziren, herrikok, eta behiek hartu zuten galerekin bat, azkenen, hauan herri izarrak, herri kontzesio, eta beste, ean historiko dauzkate, baina gu, kaso-kaso tratatuko gara, hauek programazioa nora egiten duten. Ze, hauek azkenen antolatzen dituzten jarduera guztitan, ia guztitan, arrakasta da, baina izugarria. Behiak esaten duen, igual gaude burbuja baten eta de repente, eroriko da gano, eta esaten du, hau ez da normala eta hau ez da normala. Baina, kuestia da funtzionatzen dula. Eta hor dara, faktore asko, baina bat, eta hemen importantea da, lehen esan duguna, erregularra dan jende hori, edo implikatzeko gogoa duken jende hori, aukera asko ematen die parte hartzeko. Hor dauzkate, foro lantalde bestek zer pila bat. Dauzkeena da, 3 edo 4 lankide. Printzipio zola, programatzen antolaketa eta koordinazioa kontan ibiltzen dienak, 3 pertsona. Orduan, ikusten bezala, programatzen honeko 80 herritarrak eta bai sortzaile, publiko, edozeinek proposautakoa da. Hauek egin duen programatzen honeko 80, eta hauek urten 160 ekintza edo. Osea, 300 behin, bukate ekintza. Orduan, eta beste honeko 20 da, 3 horiek proposatzen duena, baina eragileek dauzkaten foro hortara ematen dituzte ideia, eta gero horiek adosten duen. Baina beste honeko 80 da, jende horretanak esandakoa inkorporatuta. Orduan, hemen kontua zer da, hauek ematen dituztela baliabidetan doke erreztasuna ikaragarria. Alde batetik lekue doainik. Orduan hor, musika talde bat, ezakitze gaztetxo talde bat, aixialdi talde, emakume talde, ezakitze bakizeinek. Antola nahi duenak zerbait, juten dira, eta guko antola nahi du baleak ilazalekue daukazue, orduan, hori da erreztasun ontzula. Hortik aparte, ekipoa eta azpigitura, esate bateako, musika kontzertua eta antzerki, sonidoa, ezakitze beste hori dana jartzen du San Agustinek. Gero, jartzen du baita ere, ekitaldin antolaketa 3 pertsona hori egiten du. Eta hor sartzen da, promozioa, komunikazioa, kartela presta, ezakitze bakite, 3 hau egiten du. Claro, hor duzu pentsau, etorri izan herriko gaztetxo talde bat, baina nera batzuzin, eta eske gu Metallican bertsioa jotzen ibiltzen geha, eta zekizten, eta Metallican bertsio gaua antolau nahi dut, ez da, bale? Karo, hau
edukiedan egin da. Hauekin behar duena bakarrikan repertorioa prestau, eta orduan bada, harrigarri hola zenbat sortzaile musikari eta beste, dana juten die, eta dana leku ez, haue gaina dana antolatzen dute. Eta, klaro, horrez gain, pertsona hauek foroietara, baina hainbeste erreztasun eman dizunez, hasten die foroietara joten. Ez hau dituzte beste talde, beste eta sortzen die fusio batzuk. Orduan, erreztasun handik baliabidetan ematen dizkie. Klaro, hauek zeiten de, aldi beren, eskatzen die, guk hau dana ematen izugu, baina ez dut guztien aldi beren. Esateateako, egunen bertan, edo ekitaldiak berdin egun batekoa edo lagunekoa edo zer da, egun horietan eskatzen die, montaketa lan eta etorri zaizte, desmontaketara eta zaizte, hortan derrigor. Horrea ez duazteatea etortzen, ez du antolako. Orduan, gardentasuna jartzen deunen da, hasieratik argi eta garbi uzten den. Bale, bida, guk hau dana emango dizugu, baina baldintzak edo die antolatzeko, egunen bertan eta montaketa besta izan, zuek 4 pertsona gutxinez. Bale. Zer gehiago? Egiten kostu estimazio bat egiten duen, eta esaten du, guk kalkulatzen dugu, ze ekipoa ez da behin alkilau dara doke, sonidoko eta. Kostatuko da gutxi gara gara X, egiten du estimazio bat. Orduan, talde horrekin adosten du, estimazio goki behar dauke, kostu goki behar dago, kalkulatzen dugu tabernatik hainbeste aterako dara, beste ez dakitza, sarreratxoa jarriko dugu. Eta gainea, ematen die afaltzen, eta gero saiatzen die, herriko talde bat izanagatik zehozer ordaintzen. Eta egia esaten, behaien kostua hau dauki ez 700.000 euroko aurrekontu, eta uneko 80 autofinantziazio dira. Orduan, funtzionatzen da. Orduan, behaiek egiten duena da parte hartzeko erreztasun eta bide asko zabaldu. Eta zuk hori zabaltzen dezunen, prest dago jendea da erantzuten. Tornea, jende hori antolaketa lanetan sartzen denean, gero arrakasta kasi garantizauta daukate zeatik. Eragile gehiagirako antolatzen egienako, orduan programazioa nahi duen horretak idan sortuta, beraz ja publiko bat garantizauta daukazu. Zakit, pixkat oso beharretatik sortutako eskaintza bat egiten duen. Orduan, hori bai behar izan dagoa, gauzak oso garri. Eta gero, kalean egoten hori, hiru hauek azpeitarradiek beti kalendare, ezakizte beste behaieke oso eskuragarri dare. Hori da beste klabe bat esaten zuena bat etorri eta zein nintzen egiten badeo edo bestea eta dana dakia eak zein dien, eta orduan beti azakit parken umekin daren ez batek izaten zen nik, parken, taberna, lesten ezakizte, ibiak bat, eta zaten zela, bale, etorri lantaldera edo forora altzakizertan eta daukate eragile guztik hauek kooperatiba sortu zuten azkenen 3 langile hauek nominanokian izateko eta tabernako langile ez daizet danak nominandozkate, gero zerbitzu hori egintzen esintzen du jatetxe eta tabernana eta gero hauek dautare erdi, dare plaza. Horrek ere asko lautzen du, orduan igual indiferente batzuk Bakizto jendepia da, sartu marretik guztia zer da, dana ez da ordaindutakoa, hauek saiatzen dena da kulturai balio bat ematen, eta hasi zien pixkanaka prezio politika bat jartzen hasieran, simbolikoa zen, sarrera, beste ez dakize, eta pixkanaka momentu honetan esaten zen prezioa daukiela gutxi gara bera, Bilboko kafe antzokia edo Donostiko doka edo maila hortan darela prezio eta jendek eta gutien dola. Pixkanaka jondi, eta orduan, gero guain bono bat ere atera dute kriston arrakasta eukidona, eta azkenen 150 euroko balioa daukaten ekintzetarako, saltzen du 60 eurotan. Orduan, horreire limite bat jarri barra izan aforo bat daukelako, bestela edala eukitzen arrakasta kristona, ez? Orduan, faktore asko daude, baina hauek programazioa kasi eguneko eragien esku uztea, aida daukitzen gero, arrakasta handi orduko. Parte hartzeko bidek eskendu hartzizkia. Ordu hartzaia eta sortzaia behaien dienen antolatzaile, normalen, gero erantzune oso ona da, eta gero diela ematen, hola
fusio guztiak, bueno, arrakasta izugarria. Orduan, hoxe da hola funtzen, hemen azaldu nahi duna, oin aurretan erabetara pasako bat, hor gero esplikauko dut zer egiten duna baita aurretan erabetu. Orduan, lehenko marrazki berdina da, orduan lehen ikusitigu helduak, eta hau bidabide batea eraman dugu, hau goi dutuna da, aurretan erabea, bale? Garapen prozesuan daudena. Eta orduan, hemen azkenen esaten dena da, lehen bota dizueten klabe hori. Eta da, guk publiko berriak kaptatzeko estrategia ikonena da jendea blantzea. Osa, berez hau da, baina desaten dituna daukaguna ere, hau da alde ere. Orduan, kuestioa zer da, pertsona hauek, zeati da eraginkorrena edo, ez? Azkenen guk haurtzaroa jasotzen ditugu input hori ganetan, baina nera bezala bihurtzen die gure balore eta portaera bihurtzen die. Orduan, gure haurtzaroan familian gandik jasotzen ditugun balore gero hor gelditzen die. Egiera, nera bezaroan balore horiek askotan aldatzen die, azkenen talde bateko bihurtzen zaila, berdinen arteko talde bat bihurtzen da. Klaro, zure toki inbar dezu, askotan zure balore batzuk eta etxeti dakartezun gotzak albo baten uste juzu, baina gero askotan bere eskura beti ez. Orduan, normalen eduaren gero ukitzen duen jarraipena. Orduan, horregatik esaten da, haurtzaroa eta nerabezaroan lantzen duguna, gero helduaron hor gaudela bere posoa. Orduan, hemen helburua edo garrantzitsua izango litzeke, bi garaietan kultur esperientzi horiek bizitzea pertsona hauek. Kontaktu hori eukin behar dute azkenen kultur edo zen ekintzak, Eta orduan, kultur publikoan garapenan ikuspegitik errentagarriena berez hau da. Zatizu hau, suposatzen da, helduarora iritsiko dela baina igual noizbeinkako leku baten, eta ezin diferenten. Eskala iruki hortan gora Orduan, gako batzuk, azkenen. Hauekin ze pasatzen da, igual askotan kultur ekintza batea edo edozin jarduera eta juten dienen, normalen ez du barneratzen, ikusten du, baina zuk esperientzia bat barneratzeko baliabide jartzez bai duzu ikusiko du eta listo. Pertsona hauei ulertzeko esperientzia hori edo gehiago bizitzeko baliabidek jarri behar di, eta igual hemen kasu honetan ez da folieto bat izango. Baina igual sortzaileekin ez dakizte, jolastea, instrumentuko, igual beste gauza batzu jarri behar dizkiozu pertsona horrek barneratzeko, ez? Eta heldukin esan dugun kontrara, parte hartzea voluntarioa dan bezala, bakoitzak erabakitzen den bezala, hemen ez hauen normalen pertsona dependiente die. Haur eta erabakik ez dituzte eurek bakarrik hartzen. Orduan, aurren kasun argi da, gurasoek hartzen dute erabakie, baina nerabek argi eta garbi baimena behar du igual juteko nabaia, edo paga dirua behar duen, ezak zer ikustea juteko, orduan, bai, nerabeak erabaki do, baina erdizka, ez bali mokozu baimenik ateratzeko larun bagauen, ezin dezukun ezak kontzertutara. Orduan, baldintzatuta da.